Hau pakaixo guztioi bideo berri honetara. Bideo honetan afinitate elektronikoari buruz hitz egingo dugu. Izango da hirugarren bideoa zeinetan elementuen propietate periodikoak azalduko ditugun. Aurreko bideoetan bai erradio atomikoa eta ionizazio energia azaldu genituen. Eta oraingoan ikusiko dugu afinitate elektronikoa zer den eta nola jakin aldugun taula periodikoan afinitate elektroniko hau handiagotzen edo txikiagotzen den elementu batetik bestera. Hau ez da bere definizioa, baina hau izango da erabiliko dugun ulertzeko zer den afinitate elektronikoa. Atomo batek elektroi bat hartzeko edo irabazteko joera edo tendentzia. Zenbat eta joera edo tendentzia hori handiago izan, hau da, zenbat eta atomoak nahi handiagoak izan elektroi hori irabazteko, orduan eta afinitate elektroniko handiagoa izango du. Orain joango gara, bi atomo ezberdin konparatzera. Hemen bi atomo ditugu. Bi atomo ezberdin, honetan elektroi bat dago bakarrik eta honetan hiru. Nola hiru dauden, azkenengo elektroia kokatzen da bigarren geruzan. Elektroi bat irabaziko bagenu, irudikatzen dugu hemen kanpoko elektroi bat irabaziko bagenu, horrela izango zen, hau hona etorriko zen, lehenengo geruza eta hau aldiz joango zen bigarren geruzara. Lehenengo geruza badoa gure elektroiak, nukleotik hurbilago egongo da bigarren geruzara joaten baldin bada. Baina ez da, orduan, goratzen dugu aurreko bidean komentatu genuen, nuklean dauden protoiak erakartzen dituztela kanpoko elektroiak. Indar elektriko batekin erakarpen indarra deitzen dioguna. Ados, zenbat eta distantzia handiago egon karga hauen artean, hau da, nukleoa eta helduko den elektroien artean, zenbat eta distantzia gehiago, orduan eta indar txikiago. Zenbat eta distantzia txikiago, orduan eta indar handiago. Beraz, nukleo honek elektroi hipotetiko honi egingo lioken indarra askoz ere handiago izango da honek honi egingo liokena baino. Beraz, non egongo da tendentzia edo joera handiagoa irabazteko? Honek tiraka egiten diola indar handiarekin edo honek indar txikiarekin? Honetan, ez da? Honek egiten dio tiraka indar handiarekin eta orduan errestasun gehiagorekin erakarriko luke elektroi hori. Orduan, nola joera handiagoa daukan, horrela jartzen dugu, afinitate elektronikoa begiratzen handiagoa izango da zenbat eta geruza txikiagoa izan. Labur bilduz, zenbat eta geruza gutxiago, orduan eta distantzia gutxiago egongo da elektroi hipotetikoa eta nuklearen artean, beraz, erakarpen indarra handiagoa izango da, hortaz, joera handiagoa izango da indar gehiagorekin erakartzen dugulako, eta joera handiago bada afinitate elektronikoa handiagoa izango da geruza gutxi dauzkaten atomoetan. Aurreko bideoetan baita ere komentatu dugu, ze gertatuko den bi atomoen artean, ikusiko dugu. Honetan daude lau elektroi eta atomoa neutroa denez lau protoi. Kasu honetan 5 elektroi ditugu eta hortaz neutroa denez 5 protoi. Etorriko litzateken elektroia bi kasuotan joango zen gure etorriko zen, ezta? Etorriko zen bigarren geruzara. Nola bietan joaten den bigarren geruzara ezin dugu erabili aurretik erabili dugun logika. Baina, komentatu genuen, zenbat eta protoi gehiago hemen gertatuko den indarra, handiago izango dela, kasu honetan baino, zergaitik, protoi gehiago daudenez, indar gehiagorekin elkartzen dute honetan baino. Hortaz, zenbat eta protoi gehiago, erakarpen indarra handiago izango da. Eta erakarpen indarra handiago bada, joera gehiago izango du hau erakartzeko. Eta joera handiago bada, handiago izango da afinitate elektronikoa. Beraz, kasu honetan, zenbat eta protoi gehiago, orduan eta afinitate elektroniko gehiago. Labur bilduz, esan duguna, protoi gehiago badaude, erakarpen indarra handiago izango da, hortaz, elektroi hau irabazteko joera handiago izango da hemen honetan baino, eta joera handiago bada afinitate elektronikoa handiagoa da. Orain ikusiko dugu ze gertatzen den taula periodikoan, goratzen badugu, talde batean, lerro vertikal batean beragoa zela, zenbat eta berago joan, orduan eta geruza gehiago izango ditu elementu hauen atomoak, ezta? Hortaz, esan dugu, geruza gehiago ditugunean, indar erakarpen indarra txikiagotzen da, eta joera txikiagotzen da. Hortaz, zenbat eta geruza gutxiago izan, orduan eta afinitate elektroniko handiagoa izango dugu. Eta logika izan da, lehen erabili duguna. Beraz, kasu honetan, gezio horrela geratuko litzateke.
Ze gertatzen da periodoa? Periodoa izango dira lerro horizontalak. Zenbat eta eskumarago joan, orduan eta protoi gehiago izango ditugu. Eta protoi gehiago ditugunean, erakarpen indarra handiagotzen da hortaz joera baita ere. Gesia horra geratuko da, zenbat eta protoi gehiago orduan eta afinitate elektroniko gehiago.